Izan fikzio konpartitu bat da errealitatea. Baina gutxitan aipatzen dugu metaforen gerratea. Berben jabe izatea da arma fulminantea. Zer da dibidez gehiengoaren nahia eta borondatea. Ez da baizango gutxiengoak nahi gabean irautea. Zerrote dira zezen bidea eta ongi esatea. Ta objektibitankea. Baserritarrak baote dauka hiritargoan lekurik. Modernoak ezote dauzkagu aspaldi zaharkiturik. Ta denborak aurrezturik baldu dividendurik. Aurrera bide deitzen duguna nora doa eta nundik. Zergatik gauzka iraganari lotzeak ainizuturik. Ingurukoei begiratuta gehiago ikusten ditut nik. Geroak harrapaturik. Karratu xamar gertatzen zaizkit berba borobilegiak. Arruntagoak askoz gurago ditu nire hiztegiak. Beti gorako egiak eta arrazoi erdiak. Bat eta bera dira niretzat txamponaren alde biak. Duintasunak badu bailana tauzaitxarra izerdiak. Zintzoa banaiz nik ez dakit zer eskatzen duen herriak. Notiziak ala berriak. Hitzek gu baino ezote dugu hitzak pentsatzea hobe. Geu izan beste inoren berben oihartzun bihurtu orde. Mundu eta pentsamolde ezberdinen traduktore. Hitzak itzuli, hitzak hitzartu, hitzalpeetan ez gorde. Hankak zeruan, burua bero, bizi gaitezen gero ere. Ta eguzkiak argitzen badu, beltza etxipen kolore. Eman dezagun umore.